Gaur 42 urte betetzen dira Gernikako estatutua onartu zenetik Euskal Autonomia Erkidegoak bere nazionalitatea adieraziz, bere autogobernua lortzeko erabili zuen arau instituzionala da 1979an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrek erreferendum bidez onartu zuten Gernikako estatutua. Azpimarratzekoa da ordea hainbat eskumen eskualdatu badira ere, estatutua oraindik betetzeke dagoela. Izan ere 30 bat eskumen transferitu gabe daude oraindik. Arratsaldeon guztioi hain zuzen ere, Maialen Iriarte Euskal Herria Bilduko Legebiltzarreko bozeramaileak adierazi du koalizio subiranistak beti ongi etorria eman diola, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara iristen den edozein eskumen berriri, subiranotasun mailak zabaltzea eta herritarren bizi baldintzak hobetzea dakarrelako. Baina 42 urteren ostean, bete gabe jarraitzen duen estatutua dela nabarmendu du Iriartek. 42 urte horiek ezbetetze baten historia bezala laburbildu genitzake. 42 urte geroago, 30 bat transferentzia oraindik ere betegabe daudelako eta horien artean agian azpimarratuko nuke segurtasun sozialaren kudeaketarena. Estatutuaren bueltakoak ala hilaren 25 honetako beste lerroburu batzuei erreparatuko diegu orain giro alaian, San Fermin 78 plataformak Maria Servini epaia argentinarraren eskutik iritsitako Rodolfo Martin Villa ministro ohiaren aurkako autoa ospatu du. Hain zuzen ere 1978ko San Fermin jaietan, German Rodríguez poliziaren tiroen ondorio ziltzen gertakarengatik inputatu dute Villan. Bada gurean gaur magazinean, konexioa izan dugu Sabino Lasarte, San Fermin 78 plataformako kidarekin autoa jaso eta osteko euren erreakzioa izpide. Hombre, guretzat aurrekaririk gabeko egite judiziala izan zen, zu pentsa, badaramatzagu ja 7 urte, bueltaka kereila honekin, 2 aldiz joan gara Buenos Airesera, gure kereila orkestera, eta ozeano bat eta 10.000 kilometro egin behar izan ditugu hau lortzeko. Hemen Estatu Espainolean auzitegietako ate guztiak beti itxiak aurkitu ditugu. Eta orduan alaitasun handia izan genuen berria jakin genuenean. Asteburuak utzitako eixo, ibilian etxerako bidean zioen manifestazioaren leloak eta halaxe egin zuten larumatean milaka lagunek Donostiako Antiguako tuneletik bulebarrerainoko bidea. Ibilian Euskal presoen etxerako bidean urratsak egiteko. Euskal presoak Euskal Herrira ekartzean, bizi osorako zigorrak etetea eta gradu progresioei bide ematea galdegin dute Donostian. Urtarriaren 8an berriro kalera ateratzeko deia egin du sarek. Bere jarduera armatua bertan bera utzi zuenetik eta egia da elkarbizitzarako pausuak eman baldin badira ere espetxe politikari dagokionean aurrera pausu horiek murritzak izan direla eta gaur manifestazio hau horren adibide dugu. Espetxe politikari dagokionean egia da urte honetan aurrera pausu batzuk eman direla, baina jende hau gaur bertan bildu baldin bada bidea egiteko dagoelako da, ez? Ez dugu ulertzen zergatik gaur egun familieko 100 kilometro egin behar dituzten beraien senideak bizitatzeko, ez dugu ulertzen zergaitik preso hau etzaien graduen progresio aplikatzen, eta ez dugu ulertzen ere zergaitik askotan dagozkien baimenak blokeatzen zaizkien, ez? Beraz, gaur hemen bildu baldin bada, jendea hemen bildu baldin bada, egoera hori salatzeko da. Asteburuan jazotako manifestazio ez gabiltzala, ELA sindikatuak deituta milaka lagun irten dira kalera Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan. Helburua zen EAJari, Euskal Herria Bilduri eta Elkarrekin Podemosi presio egitea, Espainiako Kongresuan lan eta pentsioen erreformak onarrez ditzaten. Mobilizazioaren aurkezpenean sindikatuak argi utzi zuen, alderdi horien botoek erabakiko dutela onartuko diren ala ez, Euskal langileen eta pentsiodunen aurkako neurri berriak. Bestaldetik Aita Mari erreskatontzia gaur iritsi da Italiako Trapani portura Mediterraneo itsasoan aste artean erreskatutako 105 pertsonak barruan dituela. Itsasontziak agintarien jarraibideen zain egon beharko du ontzia
10 lekuan lotu eta migratzaileak lehorreratzeko. Segur aski, koarentena egin beharko dute horren bestez, Aita Mari erreskate ontzia Italiako Trapani portura iritsi da 6 eguneko itxaroaldiaren ondoren. Eta migratzaileak izpide eskuin muturreko lega alderdiko buru eta Italiako barne ministro izandako Matteo Salvini epaitzen hasi dira 157 migratzaile baitzeaz akusatuta. 2019an Open Arms erreskate ontzia 3 astez portu seguru baten zain eduki izanaz eta bitarte horretan 157 migratzaile baituta edukitzea akusatu dute zehazki barne ministro izandakoa. Siziliako hiriburuan egingo dute epaiketa Palermon, lehen saioan lekukoak zehaztu dituzte bi aldeek eta horietako bi izango dira Giuseppe Conte lehen ministro izandakoa eta Richard Gere, Ameriketako Estatu Batuetako aktorea eta giza eskubideen aldeko ekintzailea. Salvinik ez duen aukera galdu epaiketa zirku ikuskizun batekin alderatzeko eta 15 urteko kartzela zigorra jaso lezake errudun jotzen badute. Nazioarteko gaiekin bukatzeko berriz, estatu kolpea eman dute Sudanen eta lehen ministroa atzeman dute. Kaleak hartu eta iraultza defendatzeko deia egin die Sudango lehen ministroak herritarrei gaur goizean, militarrek ura atzeman eta eraman baino minutu batzuk lehenago. Izan ere, estatuaren kontrola hartu du militar talde batek eta gobernu burua ez ezik, beste hainbat ministro ere atzeman dituzte kolpea ez babesteagatik. Internetrako sarbidea eta telefono bidezko komunikazioak ere etenda daude. Armadak ez du oraingoz adierazpenik egin gertatukoari buruz. Kiroletan ordea futbolean lehenengo mailako ligako 10. jardunaldia jokatu da, asteburu honetan Realak lidergoari eutsi dio, iazko txapeldun Atletico Madrilen zelaian berdinduta era berean Osasunak puntu bat eskuratu zuen, etxean Granadaren aurka partidaren zati handi baten aurretik izan da ere, azken minutuan lortu zuen talde andaluziarrak berdinketa. Ostera Alavesek Adizen zelaian bildu zuen denboraldiko 2. garaipena, eta Atletikek azkenik 2-1 irabazi zion etxean Villarreali. Lerroburuak hala aipaturiko gaietan sakontzeko unea iritsi zaigu azken urteotan, eztabaida iturri izan dira maiz euskal presoei egiten zaizkien harrera publikoak, ongi etorri deiturikoak, halakoek etaren biktimei min egiten dietela gogorarazi ohi dute hainbat eragilek, horiek debekatzeko lege proiektu bat martxan du Madrilek eta Arnaldo Otegik eta Arkaitz Rodriguezek astelenean egindako urriaren 18ko adierazpenak ere, biktima horien mina alden neurrian arintzeko konpromisoa jasotzen du. Badagai horretan azpimarra egin du Fernando Grande Marlaska Espainiako barne ministroak, El País egunkariak argitaratu duen elkarrizketan. Lehenik eta behin, joan den astelenean Euskal Herria Bilduk eta Sortuk egindako adierazpena argi utzi du, bere iritziz ez dela nahikoa, baina aitortu du badela aurrera pauso bat. Era berean esan du Ezker Abertzaleak aitortu behar duela eta arena proiektu totalitario bat izan zela, eta oraindik bide luzea duela egiteko. Lehen pauso ordea, ongi etorriak desagerrarazteak izan behar dutela, nabarmendu du Marlaskak. Eta presoez aipatu dugu lehenxago ere euskal presoak Euskal Herrira ekartzeko bizi osorako zigorrak etetea eta gradu progresioei bide ematea galdegin dute Donostian milaka pertsonek sarek antolatutako manifestazioan. Ikus ditzagun beraz larunbateko manifestazioko irudiak jarraian. Egunek hain desberdinak, da ziur nago gabak laburragoak izango ziren.
eltarregaz baginak, zuk bakarrik imagina. Aipatu dugu lerro buruetan elak eskatu du lan eta pentsio erreformak indargabetzeko. Bada, Madrilen gaur bilduko da koalizio gobernua lan erreformaren ezbaia dela medio. Gurean Mertxe Aizpuru Euskal Herria Bilduren kongresuko parlamentaria izan dugu. Duela urtebete lortu zuten lan erreforma indargabetzeko akordioa eta horren bueltako aurreikuspenez aritu da magazinean. Baldin eta ez balin badute nahi, berriro ere beren konpromisuak betetzen ez duen indarrak bezala geratzea, behartuta daude beste alde batetik ere, herri honek eta langileek, euskal langileek eta Espainiako langileek ere beharrezkoa dutelako, ze bestela egoera honetan ezin gara gehiago jarraitu, krisi egoera honetan, beraz, nik uste behartuta daudela egitera, egia da bultza egin behar dela etengabe, ze beste alde batetik ere badaude presioak hori aurrera eraman ahal ez izateko presionatzen duten agentek ere badaude, baina eta guri tokatzen zaigu eta egiten ari gara etengabe presionatu bultza egin behar dugu gobernu. Hau, beraiek hartutako akordioak bete ditzaten, baina azken finean nik uste lehia batean gaudela momentu honetan eta lehia hori Podemos eta PSOEren artean dago, nork hartzen duen momentu honetan copyright horren jabetza intelektuala nolabait esateko, kuriosa da guri berdin zaigu hartu dezala jabetza nahi duenak, baina egin dezatela, ze azken finean hori da beharrezkoa dena. Madrildik datozen albistekin jarraiki, Pedro Sánchez Espineko gobernuko presidenteak iragarri duenez, dekretua onartuko dute aste artean biharralegia. Egoera zaurgarrian dauden bat kakotx 2 milioi familiarrentzat 100 milioi gehiago bideratzeko. Argindarraren prezioak goia jota jarraitzen du eta orduko megawata 225 eurora iritsiko da astelen honetan. Sánchezek aitortu du Europan elektrizitataren prezioak ezartzeko dagoen sistema ez dela funtzionatzen ari, eta hori dela eta esparru hori eta zuzentarau hori Europar Batasunean berrikustea eskatu du. Bestelakoan etxebizitza legea adostua du Espainiako gobernuak diru laguntzak aurreikusten dira etxebizitza alokairua onartzeko. Euskal Herrian ere badira horrelako diru laguntzak eta auziak bereziki gaztei eragiten diela iritzitan. Maialen Olabe Euskadiko Gazteriaren Kontseiluko presidentea izan dugu eguerdian gurean, emantzipaziorako aukerak izpide entzun dezagun. Naiz eta Espainiar estatuak esarri lege hori, gero autonomia erkidegoetan dagoela, edo etxebizitza kompetentzia autonomia erkidegoetan dagoela, eta beraz, hor ikusiko dugula gobernuak, Eusko Jaurlaritzak nola jokatzen duen, ez? Hor galdetzen zuen, hemen baditugu diru laguntzak, gaztelagun programa adibidez autonomia erkidegoan, eta guk beti esaten dugu neurri, epe motzerako neurriak direla. Eta horretarako garrantzituak eta beharrezkoak direla, baina hori ezin dela izan epe luzerako aurre ikusten dugun plan bakarra, ez? Azken finean hor beharrezkoa ikusten dugu batez ere parke publikoa handitzen jarraitzea. Azaroaren 15ean berriz pentsioen erreforma bozkatuko du kongresuak, bada dataren bueltan hainbat mobilizazio iragarri dituzte Euskal Herriko pentsiodunek. Beraiekin izan da gaur Bilbon Aiara Durreta kazetaria, zeintzuk dira pentsioen bueltako azkenak Aiara. Astelero legez, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduak protesta egin du Bilboko udaletxearen atarian. Horrez gain, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak elkarretaratzea deitu du Nafarroako parlamentuan. Pentsiodunen aldarrikapenen aldeko konpromiso irmoak eskatzeko politikariei. Hala pentsiodunek pentsio sistema publikoa eta duina aldarrikatzen dute, eta gaurkoaz gain, ostegunean, Gasteizko parlamentura eramango dituzte haien eskakizunak. Bestalde, azaroaren 13an protesta manifestazioa egingo dute pentsiodunek azaroaren 15ean Espainiako Kongresuan bozkatuko den pentsioen erreforman eragiteko. Hala, Jon Fano, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak azaldu du eragile, sindikatu eta mugimenduan hitzek deialdiarekin bat egiten dutela. Eta horrez gain, gehitu behar dut, adostuta daukagula, estatu mailan, azaroaren 13an, elkarrekin edo era koinziduan, garatzeko mobilizazio orokor bat
estatusuan Euskal Herri barne. Eta pentsioen bueltan hain zuzen ere, ELA sindikatua izan da, asteburu honetan hitza hartu gura izan duena, ez da, Aiara? Milaka lagun kalera atera dira Bart, ELA sindikatuak deituta. Manifestazioaren helburua zen EAJari, EH Bilduri eta Elkarrekin Podemosi presioa egitea Espainiako Kongresuan lan eta pentsioen erreformak onar ez ditzaten. Izan ere, Mitxel Lakuntza, ELA sindikatuko idazkari nagusiaren esanetan, hurrengo asteetan asko dago jokoan. Horrez gain, Bizkaiko autoeskoletako langileek abiatu dute gaur greba eta aste osoan zehar greba egingo dute. Gainera gaur beharginek agerraldia egin dute Apabi patronalaren atarian. Bizkaiko autoeskoletako langileek greba egun gehiago egingo dituzte astelehenetik ostirale arte. ELA sindikatuak lan uste deialdiari eutziko diola jakinarazi duelako. Sindikatuak eta patronalak bilera egin zuten lan harremanen kontseiluan urriaren 20an, negoziazioan urratz bat aurrera egin zitekeela ematen zuen. Hala ere, ELAren esanetan patronalak ez du negoziatzeko inolako proposamenik eraman bilerara, hori derata ELAk grebari eutziko diola jakitera eman zuen. Hala, sindikatuak gogoratu du Bizkaiko autoeskoletako beharginek 11 urte daramatzatela lan ituna berritu gabe. Soldatei dagokionez, erabat zaharkituak dauden soldatak dituzte, ez da inolako eguneratzerik egon, erosahalmena galdu dute urte guzti hauetan. Horrez gain, ELAk gastigatu du sektoreko soldatak, ordutegia eta lan baldintza orokorrak prekarioak direla. Administrazio alorrean aldiz, genero arrakala handia dagoela nabarmendu du sindikatuak. Izan ere, ekainean eta uztailean 5 greba egunera deitu zuen sindikatuak. Osterantzan lan esparruko istripuak izpide laneko segurtasun osasunerako euskal erakundeak datu berriak argitaratu ditu zeintzuk dira Aiara. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 26.700 lan istripu inguru izan dira aurten urtarrila eta iraila bitartean. Hala aurreko urtean baino 4.102 lan istripu gehiago egon dira. Gainera osasun laneko segurtasun eta osasunerako euskal erakundearen datuen arabera, aurten 4 istripu hilkor gehiago egon dira 2020an baino gehiago. Bestalde, osalanek laneko arriskuen buruzko sentsibilizazio kanpaina berria aurkeztu du gaur eta kanpainaren aurkezpenaren ondoren, osalan sariak banatu dira. Beste gai bati helduta, Komisiones Obreras sindikatuak helegitea jarri dio udaltzainen lan poltsari euskararen B2 maila eskatzen duelako Udane Arbeok azalduko digu. Desde el Ayuntamiento de Irún se ha querido... Komisiones Obreras sindikatuak Eusko Jaurlaritzari egotzi dio bere hizkuntza legedia urratu izana eta udaltzain interinoen lan poltsari helegita jarri dio. Sindikatuaren arabera lan poltsa horretan sartu ahal izateko euskararen B2 maila eskatzean hizkuntza araudia ez da betetzen. Sindikatua jakinarazi duenez poltsa berri horren bidez aurreko prestakuntza ikastaro gaitzaile guztiak baliogabetzen dira eta prozesu berri honetan ikastegiko ikastaroak errepikatzea lortzen ez duten egungo langilei kontratazio berriak egiteko aukera ixten zaie. Sindikatuari gehiegizko iruditu zaio eskakizuna eta salatu du hautagaiek ez dutela eskatutako euskara maila dutela ziurtatzeko aukerarik. Euskararen B2 maila eskakizu moduan hartzeak kaleratzeak ekarriko dituela argudiatuz justifikatu du sindikatuak bere jarrera. Komisiones Obrerasek azpimarratu du Eusko Jaurlaritzaren planteamendu honek ehunka udaltzen kalean utziko dituela, inongo justifikaziorik gabe, lekuan lekuko egoera linguistikoa ez duelako aintzat hartzen ez da kasuen aniztasuna ere. Izan ere gaineratu du polizia askok badakitela euskaraz baina ezin dutela egiaztatu, edota egungo sistema kontuan hartzen ez dituen ezagutzak dituztela. Sindikatuaren arabera Jaurlaritzak ELA eta LABen presioei men egin die eta gaineratu du presio horiek elaniztasunaren bizikidetzarako kontsentsuen kontra egiten dutela, baita Jaurlaritzaren legediaren aurka ere.
Ordea asteburuak utzitako bestelako albiste iso Araba Bizirik plataformak deituta ehunka lagun manifestatu ziren atzo Gasteizen, lurraldean garatzen ari diren zenbait azpegituraren aurka protesta egiteko. Atzoko egunean antolatutako ekinbiden puntu zentrala izan zen arratsaldeko manifestazioa. Amaieran irakurritako agiri batean, deitzaileek ohartarazi zuten proiektu horien ondorioz, Araba arriskuan dagoela. Erakundei egotzi zieten hobekien kontserbatutako guneak oligopolioei oparitu nahi izatea eta haien interesen alde lerrokatzea. Hori egin beharrean lurraldea babesteko eskatu zieten agintariei. Ipar Euskal Herrian berriz, gure lurra gure jatekoan, lemapean lurrama laborantza herrikoiaren azoka egin dute bart, Arbonako barru eta eremuan. Azken urteetako edizioak biarritzeko iratigelan egin badira ere, aurtengoan berezitasunna izan da, Lurzaindia elkarteak eta LB sindikatuak duela 120 egun okupatu zituzten lurretan ospatu dutela. Elkarte askok bat egin dute atzoko deialdiarekin, tartean bizi mugimenduak eta aroztak aroztegiako makroproiektuaren kontrako herri ekimenak. Nirentzat momentu bat garrantzitsua da, denak elkarrekin topatzeko eta elkarteak elkarrekin zaiteko. Gu aroztak ekimenekoa gara, eta gu defendatzen duguna da Baztanen egin nahi duten olako pelotaz urbanistiko bat, aroztegian, nahi dute hotel luxuzko hotel bat, zelaia eta etxebizitza file bat, eta horren kontra egin genuen olako kanpaldi bat, eta borroka bat, momentuz gelditu genuen. Eta guretako hemen egote erraz importantea da, azken finean denak borroka berak direlako lurraren defensa, eta gure lurra, gure nekazarien eta gure lurrak zertarako diren defendatzen. Ez aberatzen dako, baizik eta bertakon dako eta nekazarien dako. Eta gaiz aldatuta Euskal Hezkuntza Sistema adituekin solasean, herritarren azpimarra deiturarekin bilkura egin dute asteburuan Eusko Ikaskuntzak eta Eusko Jaurlaritzak. Bertan jasotako ekarpenak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan hezkuntza hitzarmena lortzeko helburuarekin bultzatzen ari den prozesuaren parte bihurtuko dira udan Arbeo. Herritarren eta hezkuntza komunitateko kideen iritzia jaso eta aditu zein arituen ikuspuntarekin kontrasta egiteko asmoz Euskal Hezkuntza Sistema adituek solasean herritarren azpimarra izeneko sinposioa egin dute Eusko Jaurlaritzak eta Eusko Ikaskuntzak Gasteizko Europa Biltzar Jauregian. Hezkuntza sailak Euskal Hezkuntza Sistema osatzen duten eragileen artean hausnarketa eta ideia trukatza bultzatu nahi izan du, hezkuntza hitzarmen bat ahalbideratuko duen prozesuaren barnean. Helburu horretan hezkuntza sailak Eusko Ikaskuntza du bidelagun antolaketa eta dinamizazio lanetan, bera dituen parte hartzearekin eta sinposioan esan diren ideien ondorio nagusiak jasotzeko orduan. Sortutako ideia eta hausnarketak hezkuntza sailak jasoko ditu aipatutako hezkuntza hitzarmenerako. Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak hezkuntza komunitatearen konplizitatea eta parte hartze aktiboaren beharra eta garrantzia azpimarratu nahi izan du. Hezkuntza komunitatearekin elkarlanean gaude etengabe, entzute aktiboan, elkartrukean, egunerakotasunaren parte hartzea sustatuz eta errealitatea bertatik bertara ezagutuz. Eusko Ikaskuntzako lehendakaria Ana Urkizak politika publikoetan eta gizarte dinamiketan eragin positiboa duten hausnarketa, partaidetza eta adostasun esparruak sustatzearen alde egiten duen apustua nabarmendu du, batez ere belaunaldi berrien prestakuntza integralaren mesedetan. Halaber Urkizak erakundeak gain hartzen dituen artekaritza eta zubilanak mahai gaineratu ditu. Hain zuzen ere hezkuntza sistemaren gogoetan egiten ari den lana azpimarratuz. Urkizaren esanetan Eusko Ikaskuntzak sinposio honetan Eusko Jaurlaritzarekin elkarlan estuan jardutaz gain hezkuntza sistemaren inguruan adostasunak eraikitzera bideratutako lan programa bat abian jarri du. Eta hori lankidetzarako eta eraikuntzarako gune bat izango da, konfiantzan oinarritua hezkuntza sistema lortzeko landu beharreko erronka eta oztopo nagusiei heltzeko gunea. Sinposioak jasotako hitzaldiei dagokienez ondorengo gaiak jorratu dituzte. Itunpeko eskolaren erronka segregazioari nola aurre egin, ekitatearen aldeko bideak edo ezagutzaren gizartean hezkuntza hitz egin ahal izateko zenbait kontzeptuk duten garrantzia. Bi egun horietan jasotako ekarpenak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan hezkuntza hitzarmena lortzeko helburuarekin bultzatzen ari den prozesuaren parte bihurtuko dira. Kontrolerako egitura bat dela, ilitxek edo,
Eta Nafarroara jauzi egin da duela 5 urte, 2016ko urriaren 25ean, Eladi Diaye Senegaldarra zendu zen Espainiako poliziaren zaintzapean Iruñean. Atxiloketa bortitz baten ostean konfirmatu zuten ia zela. Poliziaren jokabide arrazisten ondorio dela uste dute, haren lagun eta gertukoek gobernuz, baita ere gobernuz kanpoko erakundeek. Badalbistegiaren bukarara iritsita proposamen musikal batekin utziko zaituztegu. Malaierba taldeak aire abestia estreinatu du, bere estreinako diskoko lehen singela dena gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Ali, ali, la.